Lehenik eta behin, mila esker, gonbidapen hau egin didazutelago. Badakizute garai historiko honetan azkartasuna eta ezegonkortasuna direla kapitalismoak gure ADN-ean, gure bizitza personalean, gure bizitza politiko eta instituzionalean jarri duen gauzarik toksikoena. Eta halako esparruak ematen digute aukera, nolabait ere, labur baldin bada ere, gauza batzutaz lasaitasunez hitz egiteko eta ahalik eta sakontasun gehiagorekin hitz egiteko. Utopiari buruz nire iritzia ematera konbidatu nauzu eta ni labur egingo dut. Esanez lehenik eta behin lehen erreflexio bezala, konzeptua badula nirekin lotura bai akademiko edo pertsonala eta baita ere nire konpromiso politiko eta militantearekin lotura zuzena. Badu lotura bat nire ikasketekin, ni filosofia egin nuen, eta utopiaren nolabaiteko konzeptua Thomas Morora eramaten hau, 16. mendeko Inglaterrara, eta Thomas Mororen utopia horretan nolabait ere marrazten dena da plan bat, eta plan horren zutabe nagusia da jabego pribatuaren desagerpena. Utopia hitza ere greziar hizkuntzatik dator, eta aldi berean esan nahi du ez lekua eta leku ona. Eta nik uste dut hori dela beraren definizio berena. Ez leku bada, baina aldi berean leku on bada. Gizonen lana jakintza dugu ezagutu zalda. Nere bizitza militantearekin ere badu lotura zuzen bat. Hau da, Thomas Morori buruz hitz egin dut, baina Marxe ere buruz ere hitz egin dezakegu. Thomas Moro jabego pribatuaren desagerpenarekin lotua dago, Marx klasen desagerpenarekin. Eta gogoan daukat ere, Monzonen hitzaldia Belodromoan, un eskuak zabaldurik esaten zuen, zuek utopiko kekariko dezute egunen batean askatasun Euskal Herriari. Begiratu bera pentsatu, Thomas Moro, Marx eta Telesforo Monzones. Eta 3 ingrediente horiek koktelera batean sartzen baldin badugu, Euskal Utopia agertzen da. Txanpon bereko bi aldeek agertzen dira, alo soziala eta alo nazionala. Eta hori da gure motorea eta hori da gure indarra. Eta hori da gure proiektuaren nolabaiteko gasolina politikoa ez. Hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroa. Hirugarrenik esango nuke azken erreflexio bezala gauza bat. Badira batzuk pentsatzen dutenak utopia mapa itxi badela. Dena kontrolpean dago, dena plan lineal bat bezala egiten den, eta nik uste dut hor tronpatu egiten direla. Utopia ez da hori, nire ustez. Utopia brujula bada, iparorratz bada. Eta iparorratz hori mantendu egin behar da, baina egungo egoerari atxikituta, indar harremana kontuan hartuta, eta jakinda sekulan ez dela bukatzen bidai hori. Eta azken finean, utopiak markatzen gaituela bide bat, borroka bat. Eta nik uste dut horretan ezkerrak, nolabait ere badula errebesio bat egiteko. Ez daude utopia itxiek, utopiak irekiak dira, utopia brujula bada. Ez da mapa bat, eta ez da mapa itxi bat. Da, iparorratz bat. Ametsak arrazoi garbiz egiztatuko dutenak. Gure kasuan zein da iparorratz hori. Estadu bat izatea, buru jabea izatea, sozialista izatea, euskalduna, feminista eta ekologista. Baina hori ez da egiten mapa ertsi batekin. Hori egurero egiten da, eta hori nolabait ere iparorratz bezala onartu behar dugu beti ere bidetik ez ateratzeko. Eta uste dut Monzonek esaten zuen bezala, bide horretan goazela. Eta beraz, jakin behar dugula borrokari ez dela sekula bukatzen. Ez dago momentu bat nun esan dezakegu dena bukatu da. Ez.
Ez lekua eta leku ona. Ez lekua eta leku onaren artean dago oreka. Eta bilen artean dagoena da herri bat, borroka bat, eta bide bat gauzak bestera batetara egiteko. Beste toki batetara heltzeko. Hori da nire ustez utopia. Azken hitz batekin esateko, utopia zer da? Esperantzarako iparorratz bat. Radio Venceremos, rompiendo cercos.